Bada idazten duenik, zubi honek bi ibaiertz baino ez dituela lotzen. Burdinazko egitura horretatik, arrantzale herri txiki bati begira geratzea besterik ezin dela egin. Bada herri oso baten elkartasuna debekatu nahi duenik. Bada sinetsarazi nahi digunik, kalezulo honetan, zorigaiztoko istripu bat baino etzela gertatu. Eta frogak begibistan egonagatik, errealitateari bizkar ematen dionik. Entren al callejón con todo lo que tenemos. Badira beren lege propioak ez betetzea ere justifikatu nahi dutenak. Maitasuna itotzen saiatzen direnak. Mendekua baino helburu ez duen distantzia ankerra baliatuz. Bada irakatsi nahi digunik, zenbait kolore ezin direla nahasi. Hemen ez du euskal talde batek jokatzen esaten duenik. Eta hau, ekitaldi folkloriko bat baino ez dela dioenik. Haientzat negozio biribila dena, guretzat ere onuragarri dela sinetsarazi nahi digunik. Dirua, aberastasun soziala baino garrantzitsuagoa dela irentsarazi nahi digunik. Eta etxe kanporatze bat, guztion onerako egiten dela. Bada idazten duenik, gure egiteko bakarra beste zenbaiten interesen zerbitzua jarriko den eskulan merkea izatea dela. Eta badira atzeraldi historiko bat justifikatzen jarraitzen dutenak, beren garapenaren mesederako bada. Herri honetan, borroka handia bizi izan dugu, eta sufrikario ikaragarria. Oraindik ere badugu horretatik. Norberarena zeinurkoarena ezagutu eta aitortu gabe, ez dugu gizarte modura aurrera egiterik izango. Bertsio ofizialak zalantzan jartzen dituen herria gara, asimilatua izan nahi ez duen herria gara. Hedabide batzuk baino existituko ez balira, gertaera batzuk itzalpean geratuko ziren. Entren al callejón con todo lo que tenemos. Eta zenbait egoera saihestuko. Haiei erreparatuta, oso zaila genuke nahi dugun gizartea eraikitzea. Baina konpromisoz jarduten badugu, ausardiaz, talentuz, guztion artean lortuko dugu. Inork ez du gure ordez egingo. Hori lortzeko baliabideak behar ditugu. Helburuak lortzeko, gure baliabideak.